Gaur Aretako geltokiko plaza birmoldatzeko parte hartze prozesua aurkeztera gatoz. Proiektua udal gobernu honen partaidetzaren bidez martxan jarriko dugu eta gure legealdiko planaren 10 erronketako bat da. Beraz, getxotarrek batez ere Erromoko eta Aretako biztanleek plaza nola irudikatzen duten, nola bizi nahi duten jakin nahi dugu pertsonen erabilerako eta gozamenerako pentsatuta egongo den plaza bat izango delako. Atseginagoa, irisgarriagoa eta jasangarriagoa izan dezan. Gaur prozesu hau entzuteko lehen fasea hasten da. Eta gaurtik aurrera bilduko ditugun ideietatik abiatuta diseinatuko diren 3 aukeren edo proposamenetako bat aukeratzeko urrian amaiera izango du prozesuak. Prozesu hau bozketarekin amaitu egingo da. Azkenik, gogorazi nahi dut jarduketa honek aurrekontu parte hartzaileetatik sortutako herritarren eskaera bati erantzuten diola eta asmo hau asebetetzera gatoz gaur. Udal honetan hartu dugun konpromisoetako bat hiri atseginago, biziago eta iraunkorrago baten alde lan egitea da. Horrek esan nahi du bide publikoa oinezkoen erabilerako berreskuratuko duena eta espazio publikoen kalitatea hobetu behar dela, pertsonen beharretara egokituz. Azken batean, erabiltzen eta bizitzen duten herritarren beharrei erantzungo dien hiria.